Juan San Martín bekaren 11. edizioa aurkeztu berri dute. Eibarko udaletxeak antolatuta, udako Euskal Unibertsitatearen laguntzarekin, Juan San Martín bekak helburu bikoitza du, euskarazko ikerketa sustatzea eta Juan San Martín euskalari eta ikertzaile eibartarra omentzea. 11. edizioaren ikerketa esparrua kazetaritza izango da. Proposamenak aurkezteko epea irailaren 2an hasi eta urriaren 11an amaituko da. Beka 9.000 eurokoa da. Juan San Martínek bere bizitzan zehar landutako gaietako bat esalako. Juanito San Martínek gai asko landu zituen, linguistika, literatura, antropologia, kazetaritza, historia, artea, hainbat. Eta orduan beka honen helburua da berak bizitzan zehar landutako gai horiek jorratzeko aukera ematea ikerlariei eta euskaraz jorratzeko aukera. Eta horten kazetaritza izan da. Orain arte, lan irabazle bat ere ez duelako gai hori hartu, ez da? Eta, aurten bentsatu dugu kazetaritza izatea. Eta gainera, kazetaritza bera ere uste dugu momentu, kritikoa alde batetik eta aukera momentu baten dagoela, ez da? Berrikuntza prozesu baten eta, krisi aukera momentu horretan dagoela. Orduan, lan politak eta proiektu politak aurkeztu daitezkeela, eta jentea animatuko dela. Proiektua, azterlana eta memoria euskaraz aurkeztu behar dira, eta original eta argitaratu gabeak izan behar dute ikerketa lanek. Bekaren gehienezko iraupena 18 hilabetekoa izango da, eta zenbatekoa 9.000 eurokoa da. Beka norbanakoek naiz horretarako osatutako lantaldeek eska dezakete. Ezinbestekoa da diplomatua, maila horretako tituluduna edo goi mailako tituluduna izatea, baita ega edo baliokide den titulua izatea ere. Orain arte 10 beka eman dira filologia, historia, botanika, filosofia, hizkuntzalaritza, antropologia, arte eta mendizaletasuna esparrutan. Guztiak Juan San Martínek bere artikulu eta idazlanetan ugari landutako gaiak. Eskaerak pegorako bulegoan utzi daitezke irailaren 2tik urriaren 11 bitartean.